Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitu dala. Bueno, Tolosako eskau taldeak ja 50 urte bete ditu. Nolakoak izango dira urte hauek? Guaina arte nolakoak? Bueno, denetatik uki dugu, urte onak, urte txarrak, baina, beti onenanekin saiatzen gea geratzen, eta, bueno, oaingo zaurrera goaz, eta 50 urte dira, ez dala gutxi, osea, pozik. Gaurkoan, ospakizunetan zaudete, zein nolako ekintzak antolatu dituzue? Iauterietan atera genuen konpartsa pixkat berezi bat, pentsatzen 50 urte zirela, atera ginen mozorruta pixkat jendea gure eskauta zer den itxura pixkat barre egiten, Amerikar eskautak bezala atera ginen hor uniformearekin, txapelakin eta pixkat barre egiteko gure burua zebaita. Eta, gonbidatu genuen, taldean egontzak jendea parte hartzea. Gaur dauzkagu, umentzako prestatu ditugu ekintzak, Tolosako ume guztientzako. Baita etorri dira, Donosti Irungo talde bat eta Gasteizko beste talde bat gurekin ospatzea. Oraindik kristiar daude. Eta gero gauean egin behar dugu nagusientzako, helduentzako afaritxo bat, gogorarazteko 50 urte hauetan gertatu diren gauza guztiak, eta abesteko eta dantzaiteko eta ongi pasatzeko azken finean. Gaur egun zenbat umek osatzen dute taldea? Gaur egun gutxi gora bera dauzkagu 80 ume. Gutxi gora bera bat hor 80 bat umen. Eta gea 8 begirale, mointxe bertan. Eta 50 urte hauetan ja izango dira umeak izan diren helduak, ezta? Bai, baita ere, bai. Dauzkagu, dago denetatik, ni urte asko dauzkan damazkinenak eta hasi berriak daudena begirale bezala, gero ume txikitatik direna, nahi dutena begirale izan, eta buruan dakate, eta horreta dijo azte, eta, espero ezagun beste 50 urte irautea horrela, a ber? Hori galdetu behar nizun, ez? 50 urte igaro eta gero, hemendik aurrera, nola ikuste duzu etorkizuna? Hor gure dudak dauzkagu egia esan, gure taldean dena voluntaria doan bitartez egiten dugu, ez dugu ezerrezko bratzen gure lanagatik, eta dena da por alo moral arte esaten dana, eta hori zoritxarrez geroz eta gutxiago ematen da gazten artean, eta kostatzen zaigu pixkat hor releboa bilatzea eta aurkitzea, adibidez hemen nago gaindik ni, baina badauzkagu gure esperantzako hori, esan dudana, badaudela ume txikiak hor oso sartuta dutela, begirale izan nahi dutela, eta a ber, espero ezagun beste 50 urte horrela irautea.